zuek, txemoduz, espaldiko. Bueno, gaur etorri leku batera, uste gogola eskuela laber sartzen, porque berriz mira bazkide, eta lekua da, kosta. Pues dugu pila bat bideo, eta etorri gaxotxo komunikazio, investigatzera, eta hori abertzen dugu. Bueno, zuek, ando egin da bazkide. Eta bagoi ez barrura, a ver que nos encontramos. Nago expectante, eta irati da karru eruango da bena. Nire komentarixo con egin, osea, hola, es que ze coño da hau, enormia. Osea, ikusten da super rara, baina zuek, es que... super emozionado, en sí, da enormia barkatu, a ver, erosibeten ondio hemen mobila, pero mobila aldatu. Beitu ordenagailuak. Esan inbia jatandoi, laguntzeko ordenagailua mobila begiratzen. Porque irati dago hemen begira, cosas de señora, eta ando dago begiratzen teknologia. Zuek behitu, ojala nire futuro mobila izati hau. Ez daukat, hainbeste giru, pagatzeko mobil bat. Bueno, zuek, nik nahi dut kamerarako funda bat. Pues no encuentro. O sea, bueno, no encuentro kamerak bezez ditugu topau. A ver, zue batzen dugun. Zuek, da, hain dixe eskin nago, hain emozionauta. Makro baina eskoz guai xoa da. Behitu, da hemen aspiradorak, nire nahiak eta olatzek hemen erosizioen. Eta, ez dakit, eskifel bat, que hai, ez joieria, barkatu. Sabeitu, No, fuera bromas, behitu se me vale da ben, o sea, es que claro, o sea, de huevos, eta, bueno, los dineros, eta erropako bai dare, evidentemente, zeo gauziko da. Andoni, es que... Bai. ¿Qué te está pareciendo? Da pasada bat, a verdad, estilo macro baina ondiokan, como más guai, ez dakit. Ropia dago, elektrodomestikoak dare, janarixa dago. Supuestamente esaten da hemen gauzak probatzeko maten da bela. Ikusiko, a ver. Zuek, ikusiak gauza bat, que ahí ama emocionanis. O sea, txikitako Andrea Gomezan flipatzen, bueno, lehenengo, dare hemen bi gabonetako arbola, baina ez da hori, lo que más emocionó, es que ikusiak a tomar por culoetik, eta, atentos, es que, en fin, ojalá txikita nago ekitzia. Eskatu, o sea, behitu zela bandilla gane. O sea, una cosa, enorme. Es que enorme. Ojalá, Barbie Dream House, da. O sea, una cosa. Txikitan izango nintzen hemen la más feliz del mundo. Eta hau, nire lehen guzinenetzat, bebes llorones. Mai eta lixe behitu. Eta karioka horrek, es que zuek, literalmente nire tamainokuak dira. Nago living. Ay, ama, ojalá, Bueno, cosas del gym, pues ya como que más sin más. Iratik izan dugu ez da erosian emala zoze. Pues zuek, iratik izan dugu ez da erosian emala da, hau, mitiko termo amerikanuak. Es que, claro, baina da ni baina ondixagoa, es que nora noia ni honekin. Hori bai, muy coquets, bi, 30 euro. Literalmente, es que nere burua baina ondixagoa da, pero ¿qué es esto? Enbeste gurrinik ez dut eraten. O sea, holan gutxien ez. Bueno, o sea, barkatu. Dots. Tienen una pinta incre, eta balio dabe. Ai. Munduko zorion txuena. Claro, sí, a ver, segeixo dugu. Dauku hemen Dunkin Donuts, a ver. Dunkin Donuts, buah, chaval, hau bideo baterako, etxu, baina eski 13 euro. Como frutilla, en plan, pila bat. Eta hemen doko ensaimadak. Zeria honek, pestiñería, no sé qué, no sé cuántos. Esaten dabe hemengo crumble cookiesak superrenak darela, baina ezaket. Honek dia tipiko nere aitak erosiko zebana. Esan dugu hau de limón dagoela oso ona. Igual eramatek gandera aitatxoi. Es que, barkatu, ikusi, que buena pinta. Ezakit honek, edo hau. Pero dare honek, dienak hiru galleta, en plan, hau zo dala txokolate zurixa, txokolate beltza, o txokolate con leche eta bat, txokolatia con beste galleta bat. Zakit erosi honek edo txokolate belga, eskin eroste txokolate belga. Eta gero ikusiot, hau bai, que tremenda buena pinta, baina zakit. Zira da? Hori coño, que berro etxen dau. Ezin da nire palo.
super nada. Ai, ama, eta ikusi hau monada. Nire beste zau da de dekorazio. Mozorruak da ere. Buah. Mai. Nire lehen guztian mai, txutxe favoritua. Osa, sin duda. Que bastante flipatzen danakin, es que dana enormia. Dana dauka superitxura ona. Y dices, que se ez dut hartzen. Ai, ama, andon ikusi humusak. Baina, tipo, hiru diferente. Vale, zuek. Behitu, piritzia, zela kondixia dan. Bila bia markia, Kirkland, porque da koskokua. Piritziak balio 10 euro. Egisa gero darela, pues, como, honek eta holan, ez badia Kirkland, karu hau ediela. Eta, handok ikusi dau. Bandeja hau, 15 euro, oza, dia mini hamburguesak, baina 15 euro, claro. Levisak, 45 euro, Ez da bromia, bezaldien zeagon. Columbia kamisetak. Bueno, ez dira hain zatarrak. Dagoen de Stitch. Zuek, ikusten zazu con pelos de loca itxen. Porque egon gara probatzen, genduzen hemenik da, ikusiot marabila honek. Polarrak. Baina eski behitu, que bonitos. Eta proba bendu, handoketanik. Hasieran ikusiot marroia, eta marroia me ha encantado. Proba dut ikusten nintzen superkolorea antzerakua a la piel. Eta ja, eta gris hartu dut nik, hau. This one. Porque gustot que me va a quedar mejor a la cara eta dana. Eta handok hartu da marroia. Eta iratiago probatzen hemen txamarra bat. Zuek, arruina mendiaga. No, zuek, sushi-xa. Inoiz ez du probau. Baina, heltzen baldin bada zenbat laikera. Asko. Heltzen baldin bada 1000 laikera. Ai, 1000 ez. Ez da bosteun. Bueno, heltzen baldin bada 500 laikera, etorriko gaberriro koskora, erosiko dugu olako bandeja oso bat, eta proba bingo dugu, eta jango dugu, koskoko sushi dana. Ikusi zeto dugun. Prime. Hashtag Prime patrocinanos. Iratiago superreto pasatzen, porque, claro, behitu, ando dago hor grabatzen, eta ninago hemen grabatzen. Esto es un circo. Vaya bueno. A ver, cosas de lavadora, un poquito nos la suda. Comida de perro congelada, bueno, claro. Napo ez da hamburguesa. Ja, independiza boinda, por cierto, zuek, ez da gure txian bizi. Randon explikatzen, zedan klamato. Osea, fantasia hau da, berez da como un zumo de tomate eta Mexikon edaten da de micheladas. Micheladas da tipo como cóctel, bueno, edari bat bezala, que botatzotze zerbezia, klamato, gero botatzotze pikantia bebai, limoia, eskedanetik, eta erabiltzen da klamato, klamato. Garen libin, zuek. Barkatu, eta hau, bien de americano, sabeitu. Ezin dut hartu. Andorin burua. Tu, nektar de mango, que bueno. Jaixetarako? Bueno, jendeago flipatzen, Andorin tani garelako ben grabatzen. Es que no ez da 35. Eta bitartian itxoen. Bitartian dago irati, xoxoko, gestinoak itxoen. Osea, bermut zinzano itxoen. Barkatu, bermut zinzano, What's that? He probau jau, agua de coco. Nik sekula ez he probau, handok bai. Hola, agua. Dauka zaporia, goxokiren bati. Zeo ze probau dugu, holakoa. Eta irati hemen, Oktoberfesten, katxarra begira. Osea, a ver, etzati naiz, eta da nire tamainokua. Xokea da. Ez dakit egongo da zeo zentzuten, porque nire gomen mikroak, pues, ama ez da enfokatzen. Como que du jarri bestia, sí que me da un poco igual. Orduan, bueno, pues vamos a rezar, entzuten dalakua gaitxik. Eta hemen, Japanese Gym. Orduan probau genuen, bueno. Margarita, a base de tequila. Meses, pon una margarita en tu vida. Botella da, zenbat dauka honek? 15 euro. Osa, litro eta 3,15. Hostia, 2 litro, 15 euro. Frozen cocktails. Bide baterako? Take home, freeze, eat. Llama
que tienen alcohol, obviamente eraman inbiou. Ez dakit bideoan ze momentuan jungo gan, ontxo bertan, baina nahi dut, esatia, zein bat uste dozuen gaztautela. Porque, madre mía, oin, giozaz. Necesito mandu. Aztenga, hemen, giozak, hemen, giozak este gamba, dumplings, osea, bueno, nik hartu ditut horrik, a ber, eskizin dut, hartu ditut horrik probatzeko, hau ez dut hartu, porque da vegan y, pues no es el caso. Que gallo, osea, hau, barkatu, hau, de pato, es que también, que tiene millones, honek bebai me encantan, es que, dana, nahi dut, dana, kristongo zia sartu jat, es que kristongo zia sartu jat. Puf, hau behatzen nahi zen, barkatu ikusi ramena. Fua. Ta hau, es que da, osea, itxen da, microwave-ian. Ta hau, yakitori, no sé, pero tiene una pinta, barkatu. Sopa a mí, pues no sé, pero... no, etorriaga, grabatzera bideo bat bakarrik esto. Bueno, kordo. Andrea, aurten urtean zierratu gauza etortzeko ona, egun pilat, para hacer un montón de vídeos hori, bai jendiak eman behotza gustoko bestela, hemen guriztozko inok finanziatzen eta dirua gastatzen dugu, así que, eman like. Ai ama, kriston kinder bueno kajak ikusitxugu, baina ben probau limanda, da arraina. A ver si mozko dagoen. Da lo más eukitzia probatzeko postuak. Porko lan, bakizu erosi edo ez. Pequeñuak. Ando? Es que, eta iratik hartu hau, de cinnamon. Nimen kontatzen bezien konprak. Bueno, sartzen garen zona dulce. Lehenko gauzia ikusiotena. Dia, bueno, piñata bat, baina piñata bat ez dut erosiak. Gominola honek. Me ha parecido que la hiperpinta ona. Dia, gominola sabor frutos rojos. Sin gluten, sin lactosa eta vegano. Super itxura ona. Eta, hau, nuez azúcar, mitiko amerikanuak. Bueno, es que dana, no flip. Ayama, hau nera nahiak garri dozta, suizatik, Toblerone. Ene? Ikarri etxera. Bueno, dauko hemen baikin de sorpresa. Kutsi. Pack de 24 a €10. Pues bueno, bai. Ez dago gaizki. Mítico pikoetak! ¡Qué ilusión! Ganuak jaten da pilatolako gauzak. Nik ez dut inoiz probau. Baina, bueno, gustoko asko matematika jatzen, beste behin. Ba, igual probauko bolako gauza bat. Eta patrocinatzen baldin modozko markiak, bai, Hombre, Ai, kuitau, mango chips. Ergoxua gongo da, Beitu, zitu badoten, Crocksak honekin eta nereta jakoak dira. Lo que pasa es que balio dabe €50. Eta evidentemente, zitzutero esuiar. Baina, en fin, ezengo xoke geixo ikustera. Ja, hasi da jendia etortzen, Egisa da, ja, zeirak dielo. Más cosas. Osea, nago, mega emozionatu momentu honetan, porque dago tiko bat jarraitzaten YouTubeen, deitzen dela Karo Tripar, eta bera da Argentinakoa. Eta beti zaten dau, bere urtietan eta holan itxen dela txokotortak. Eta da hau. Osea, que fuerte, mega emozionatu nago. Tu, igual erositzen ditut, baina ez dira honek, no? Barkatu. Torreznos. Hacemos su audana y te ponemos un torrezno. Es que, sorry, se da, fua. Tú, ¿en serio? Beitu, hau? O sea, kriston, ezin dut honek. Eta hau hando zako probauta? Ez, con wasabi zako probauta. Barkatu, nik eruan bieta hau, pan de gamba. Bale, hemen probau hau. Dala barrita energetiko bat. Zera, zuek. Barrita energetiko bat. Nik uste dut, gustako jatela. Barrutik da olakua. Txoina, a ber. Está enfokatzen, ando. Bale, holan. Borona hago. Tipo gaztaia bezala, auke. Bai, nik uste dut hori da la proteína. Bueno, holan. Eskerrik asko. Mikadua, supongo izango dela, mikado normala. Bai.
Mekao normala. Dana probatzen gari. Eta, gauke, basurak. Eta, dauke bai, optika, zela da, optika, begi azterketa eta entzumen zentroa. Zene eban ikusten. Ai, begiratu eta berremen dagoen probiotikoak eta karbon aktibo. Que me voy a arruinar zuek. Behitu eta horrekoak, ama honek minkantan eta honek be. Eta erosia ditut ikusteko eta horrekoak. Eta hori os cuento. Tendré como gauza gehiago. Eta ya no kantzauta, de dar vueltas. También dauka una zona, bueno, ordaindu eta hor, jateko. Grabau dut eta ez neukan mikroan txufauta, txapiztuta. Total, que bueno, hemen dago konprak, erakutziko dutzu egurrengoan txe erosi dugun eta hori dana. Eta hori jarri gamezio ze hartzera, zioen ap. Izot gabe esan dut, baina bale, lasai berdina. Patata batzuk eta chicken bake, dala hau. Hau da bat, entzitxura hona dauka, eta emeritatik garri oso patatak. Eta itxoengo probatzera, porque ando netorri da eta batera probatzera.